Epa lagunok ongetorri Lasto Txapelen kanalera ongetorri World of Wars izaio honetara eta gaur aprobetxatu ez da daukagula hogeita lau orduko premium eguna aprobetxatu nahi dut apur bat esperientzia lortzeko, esperientzia librea eta igotza gustatuko litzaidaken itxasontziak apur bat entrenatzea, beraz hasiko gara igo nahi genituzken itxasontzi horiekin eta uste dut hasiko garela roke dela gertuen daukaguna nivelez igotzeko edo tier sortzikora helduar izateko eta beraz aurrera goaz. Eta premium eguna denez jarri ditugu bonifikazio berezi batzuk, esperientzia eta bonifikazio guztiak etekin handiagoa atera izateko eta bar. Ea zer moduz ateratzen zaigun. Eta horrela ere misioak egiteko bizkanaka hobete egongo litzateke. Badaude misioak operazioetan erdia balio dutena, hau da, egin behar badituzu 20 zut eta egiten badituzu 20 kontatuko lizuke amarengo bazenitu moduan eta bar, baina badaudenez ere dirua eta esperientzia lortzeko misioak eta operazio misioak ez dutenez erdia kontatzen, hori ere balia bidetzeko gauzatxo ere bada, hori baldin eta partiak topatzen baditugu. Tier sortzikoekin ere jolastu ditzaket hau, kasua da, Yamamoto Yamatako erasatuaren kanpainan nabil jokatzen eta horretarako tier sortzikoak ere lortzen ditudan esperientzia puntuak baliagarria zaizkit, eraz tier 10-tik 8 erabiltzen ditut kanpaina horretako soilik eta gaur premium eguna denez, aprobetxatu dut ere beste itxasontzi batzuekin apur bat kaina emateko. Baina batzudan hau hori, itzan dezaku pila bat. Bale, topatu dugu. Eta noski saiatuko gara, garaitzen eta alik eta hobekienen jokatzen. Irazten badugu bonifikazioak asko lagunduko digute eta galtzean ere asko lagunduko digute. Raptor. Ez dut bereziki gogoko misio hau, baina beno. Gure aukeren artean dago. Bale, orduan 3 akorazatu, 3 kruzero eta destruktore bat daukagu taldean. Hori da, 3 eta bat. Eta hori zenbat eta gauzatxo gehiago lortu, lortzen ditugun gauzatxoak hobeagoak izango dira. Gainea kontuan izan da Halloweeneko ekitaldiako operazio berezietan tier sortzi eta bederatziko itxasontziak daudenez, tier sortziko itxasontzi ugari badituk, horiek nivelez igotzeko baliagarria suertatu daiteke. Gauza bat da asmatzea.
Benetan aurrean jarra zara Mainz. Ni horrela esango dut Mainz tiro egin. Zuzeneko lehen da biziko txiste txarra. Agian lehena edo agian ez, ikusiko da. A ver... Joder, bez, zu ere erdian sartu zara, Eske usten dizkidate gainera horrelako astakeriak esateko, bueno, txiste txarrak egiteko aho parean, Osea, naite eginda ere, osea, bit txiste txar, minutu baten erdian sartzea, ez da bete erraza. Vale, pizkanaka. Eta den partida ezten badu gainera 150 bonifikazioetan eta denetan, beraz garrantzitsua da. Eta noski zenbat eta esperientzia hemen irazten da partida, jokatu edituan partida eta baino esperientzia gehiago. Batez ere Yamamotoren kanpaina egiteko presarik gabe, baldin eta beste gizakien kontra jokatzeko aukera, ez jokatzeko aukera ematen badit, hori aprobetxatu. Osea, beste gizaki batzuk etxai moduan izan da, boten kontra. Vale. Gauza da, ean non dauden itxasontzi etzaiak. Malun kilometrotara. Heltzen gara. Gainera itxasontzi mota bakoitzaekin misio ezberdinak dauzkadanez, eta kasu honetan akorasatuekin denez, esperientzia lortzea, zuteak eta bar egitea, apur bat berdin zait. Hau da egiteko bi misio bat dela esperientzia lortzearena, eta bestea lortu behar ditugulako 9 milioi kreditu eta bat. Eta gero besteak, patxadekin eta lasoi asko. Gainera misio guztiak egitea lortzen ez badu ere, ni pozik gelditu naiz. Zendatu gaitezen apur bat. Eta kendu dezagun den da bizi, mogami erditik. Kaka. Kaka, pikutara joan algara. Bueno. Konfidantza izango dugu
taldearen alde batetik. Gero New Orleans. Bonifikazio horiek soilik ditugu behin. Galtzen badugu ere, gero kenduko dizkiogu. Eta gero egunerako operazio batzuk daudelako, eta batzuk da denboran egiteko dela 30.000 esperientzia basiko puntu lortzea. Égida. Bueno. Égida txartorez ez dago. New Orleansen lerroti jarraitzea esan nahi dugu helburu izango dela Des Moines. Eta eskerrak misioak dauden momentu hauetan itxasentzako leku ugari lortu ditugun eta behar ez genituen zenbait itxasontzi saldu ere bai. Jarrituko dugu betiko estrategia. Orokorrean ongi ateratzen ari zaiguna. Eta pazientziarekin aurrera. Mutzu. Parreal zenukete Kongo izatez berdina dela. Lerroko itxasontzia. Burutu misioa eta punto. Gainera misio honetan itxasontzi guztiak suntzitua daitezke, gure taldeko itxasontzi guztiak, baldin eta salbatu behar ditugu itxasontziak heltzen badira helmugara irazten da. Garraio publikoa edo aliatuen garraioak eraten ditugu, eran behar ditugun lekura irabazten da. Beraz, alde horretatik ere ez gabiltzatzar. Bueno, hauekin ere zuteak egin behar ditugu. Bueno, gure helburua da esperientzia eta diru kantetearialik eta gehien lortzea premium egunetan diru gehiago erazten delako. Gero batzutan kontenedoretan tokatu daitezke egun premiumak edo doako gauzatxoetan. A ber, agian egiten nagoena ez da ideiarik onena. Mapa honetan ez zaitezkelako sendatu. Esko orokerran ez da salbatzen. Beraz, apurra horren zaigu.
Lehen da bizi gertuen dauden itxasontziak zuntzitu eta gerokoak. Galdu dugu Ikarus. Leguzkira gehiak urbilduko zelako Badabontiz 3. Gero itxasontzi premiunekin premiun egunak ere hobeagoak izan nahi dira, partida onda ateratzen bada eta bar. Gero tiro egiten duzu eta zure tiroak heldu baino lehen itxasontzia suntzitzen dute. Hobeago litzateke garraio itxasontziak heltzen badira gertuago, gero beste erasoarekin ez dira dituko hain leguz kanpo. Hori da. Vale, bat falta. Jatu beharko da distantzia. Urrun batetik babesten. Eta misioa burutzen. Heltzen bada Libertyko itxasontzi bat, bakarra partidera zen da. Erreza dirudi, baina hain errez ere ez da. Nire deia da helburu nagusiak lortu ahal izatea. Eta punto, beste helburuak derrigorrezkoak ez direnak alde batetara ustea.
Eta sendatu ezin garen ez gara asko arriskatuko. Pero horrazera hiltzen. A ver. Zeratu bergarena da itxasuntzi horiek gugan jartzea euren arreta guztia. Liberty itxasuntziak helmugara heltzen diren bitartean. Ez dakik ikusten da guzten ala, 12 kilometrotara ikusten gaituzte. 12,1 kilometroa. Beraz, oraingoz ez. Baina tiro egiten badugu. Hobeto guretzat. Nion agian asmatu dezake iguala, ez? Baina izan gaitzatela gu finkatuta. Gero badugu itxasontzi bat tier 9tik gertu dagoela. Nanaski tier 8koa denez. Ez dugu hemen erabiliko. Gainera falta zaizkio 6.000 esperientzia puntu. Edo 10.000 esperientzia puntu lortzeko soilik. Beraz, luzer ez dugu barriko. Gero ere beharko dugu dirua itxasontzia erosializateko eta bar. Horregatik hau izan daiteke dela farmeo zuzeneko bat. Zuntzi gaitzatela, baina helburua betetzen baldin badugu. Listo. Txemia puntu. Eta hemen lortu behar ditugu 80 galoi zutea piztuta eta bar. Eta haude egiten nabilena. Idazi behar ditugu 9 eta piko. Eta hemen esperientzia basikoa. Pizkanaka. Swarhorst. Jarraitu ezagun. Hori bai, behin Yamatoren kanpaina daukadanean bagian zentratu gaitezke edo operazioetan gehiago eta bar. Ego, tier 8ko itxasontziak erabili jokatzeko beste gezakien kontrako partidak eta tier 10 boten kontra jokatzeko. Bueno, hau ere
bere gauzatxoak dauz. Gero esaterako Nagato pasadan doako pasean lortu genituen Tiesa Espirako paket bat bonifikazioa eta jarri genion zuzenean Nagatori itxasontzi berezia delako. Hau da, hobekuntza guztiak jarri genizki olako. Orduan beste bonifikazio batzuk daude, espentsa gehiago, diru gehiago. Ea, zieran zenbat puntu lortzen ditugun. Destruktorei baten bati asmatzen zehatzen garen. Hemen zieran punteria ekin txartu. Bueno. Hain txartu ez. Eskerrak ez ugarjoz itxasontzi alemaniarra denez, bateria principala ere ez da bere baliebide soia. Baudu itxasontzi batzuk. Osea, hor egiten den tiroak, tiro normalak dira itxasontziak egiten dituela modu automatiko batean, eta gero, hau da, tiro normalak kalibre handiagokoak direnak. Eta noski, planteatu dezakezu itxasontzi bat bateria principalarekin gutxiago tirokatzeko. Itxasontzi motaren arabera. Esateko Yodoren lerroko itxasontzi guztiak dira torpedoak botatzeko. Beraz hor, merezi du batez ere torpedoak igotzen, itxasontzi batzuk gomendatzen dizute jartzea bateria principala baino beste modukoak. Iguami esaterako horretarako daukat konfiguratua. Tiroak botatzen hasteko gainoi principala erabili aurretik. Beste estrategia modu bat dela esan daiteke. Gauza dau torpedoekin nahiko gerturatu behar zarela. Eta nahiago dut kalibre gutxiako kainoiak modu automatikoan erabaltzeko aukera ematea.
Oazeman. Gainera gorriz dauden zonalde horretan sartzen bazea agertzen hau sekulako torpedo festa. Eta torpedo festak jasotzea ez da bat ere atsegina. Guk torpedo festak egitea bai. Vale. Oazeman. 前方に魚雷確認。Bueno, Edinburgh eta holan joan daitezke sendatzera hegazkin itsasontzietan. Beharrezkoak izango ditugulako. Tier 8tik aurrera edo 7tik aurrera hasten dira nabaritzen itsasontziak zeinetan diren hobeagoak. Pazientzia hori da zientzia. Hor etorriko da hegazkin festa. Eta gero hortik dago atago. Garaiz hunditzen ez bada atzetik gazetzen duena. Eta hori ere zego bat ere atzekin. Bueno, eta batzutan galdu izan da partida hau. Basu zaude aireadrome tiro egiten, eta besteak ez direlako hortan zentratzen. Torpedo festa. Vale, atago. Gainera, kruzero neko azkarra da. Pero gainera, esmaten ez badu asko zero karrago.
hemen itxasuntzi pila bat daude. 6 kilometrotan jazten dira beste kainoika da tirako datzen azten. Ez duzu itxaron behar esakizen bat denbora, kargatu arte kainoi principalak eta abar. Mendik heltzen naiz. Segatu gaitezke. Gauza da egala ere asko ez ematea. Gainera guztiak daukate torpedo pila bat. Torpedoekin agin ez dugu asmatzen. Baina beno. A ver. Zatu gara, mina, pizkanaka hartzen hori delako helburu nagusia. Bueno, noski, ez gaitzatela zuntzitu. Liberatu gara hortik. Lehen da bizi aerodromo bat zuntzitu eta gero bestea. Nebraskoen asoaz. Zu hobeto konpontzen zara distantziatik. Hore gaude helburua zuntzitzen zeratzen misio principala. Arri berga aurrera begira. Eta hori zuntzitzen, noski. Eta, bueno, bizitzaz txartu ez gaudelako. A ver. Bizitzen gaituzte ere berdin zen. Eta justu irasi dugu. Web. Ez pentsa bazikarena, kredituak.
Hauek ere begiratzen lortzen diren garrantzitsua da. Teino misio gehiago. Batez ere hauetan orokorrean irazten duzulako 6 egunetan. Vale. Orain hartuko dugun Nagato. Nagato hemen dauka bonifikazio batzuk. Beti egongo dira leberarekin eta gero jarri dizkogun bonifikazioak. Eta Cesarren koroa duen esan nahi du itsasontzia elitekoa dela. Guazen frogatzera. Horregatik misio horiek daudenean, irabazi bost batea, lau batea eta bar jokatzen duzu boten kontra. Eta gehienetan, 189 irazten duzu. Eta orduan horrela ere gauzatxoak lortzen zoaz hori bai, itxasontziak esan bardia tier bostetik aurrerakoak. Narai... Bueno. Narai ere ez dago txarto. Baina orengoz hemen ongi gaude. Pintzat esperientzia basiko gehiago lortu ahal izateko. Egia da operazioak denbora gehiago behar duzula. Bont den kontrako bataiak orokorretan 5 minututan bukatzen dira. Baina hemen dirua eta esperientzia lortzeko itsasontziekin oso ongi dagoen jokatzeko modu bat da. Hori bai azkenean mapekin aput bat naskatu zaitezke. Bara, eta godo zentratuta gehiago distantzian. Eta beste misio horietan irazi lau bataia. Jokatzen duzu modu horretan eta hartzen dituzun galoi guztiak, 6 lortu baldin baditezu kasu honetan moduan, kontatzen dizu gehi 6. Hemen kasu honetan kontatuko liguke gehi 3. Bueno, hori gauzatzoak. Eta pase honetako azkenengo irabazia da Queen Elizabeth kapitein moduan. Ez dakidana da Queen Elizabeth den ikatzerekin lortzen den itsasontzia, dobloiekin, edo tier 8koa den itsasontzia dela, eta hori bai tier 8ko itsasontziak lortzen dira urte amaieran. Agian hemen kamikazearen egitarena ez da aukerarik egokiena.
ideia moduan. Modu hau ezin da jokatu submarinoekin. Hegazkin jasentziekin bai. Bueno. Batez tier 6 eta 8 hegazkin itxasontziak daudelako. Baina eski hemen soilik lortzen dituzun gauzen erdia lortzen duzu. Esperientzia eskerrak esetitza dirua ez duel erdia kontatzen. Hala, Missouri. Hor, giratzen zauden bitartean. Ez dago bat ere txartu. Bueno, main segitea hor itxasuntzitzaren eta guzti hori. Eta Lazor lortzen badu destruktorea, kruzeroa eta hegazkin itxasontzi asuntzitze askoz ere hobeto. Frogatzearen ez dugu ezer galduko. Vale. Min apur bat egin diogu. Baltimore galdu dugu. Jokonek daukan gauza txarra da, hemen lortu aldituz 1000 eta piko puntu, min puntu galtzen baduzu, lortzen dituzu esperientzia da hori oso txikiak direla. Bai, Lexingtonek ikusten gaitu, eta bueno, 6 kilometrotan ere bai. Hor dago, Farrau txikitu egin behar da. Balde, zonalde kritikoa. Hartu zu aurretik beldurrik gabe masusta.
ateratzen dena, hasiko dira, ja, kan... Hala. Bueno, garrantzitsuagoa da hori erditik entzea. Horra. Gehienetan gertatzen dena da itsasontzi guztiak gadatzen direnak suntsitu behar direla. Ah, vale. Gero zerengatik itsasontzi horiek gure itsasontzia baino indar gehiago dauka, baina bueno. Itzuli barra lehengo tokira. Gauza da kontaketa oso geldo dala. Hemendik. Bagoazten gehituzte larrokak eta bar. Mina egiteko zonalde paregabe da. Baldin eta tira egiten duzunean itxasuntzia zuntzitzen zua dute. Beste Queen Elizabeth bat. Hori bai, Queen Elizabeth itxasontzia Ingalaterrakoa baldin bada, erabil dezakezu Ingalaterrako beste itxasontzi batean Queen Elizabeth lortzen duzu bitartean. Lortzen baldin baduzu. Baina itxauten zu gainoiak prestatzea. Ya, bueno. Colorado itxaron genezake gehiago. Besteak ezin dira sendatu.
Colorado soilik gelditzen da. Beraz, ezen genezakegu partida hau ere irasita dagoela. Gero ikusiko dugu Mainz nola gelditu den. Bueno, Mainz ere asko jogatzen du. Baina gero, gu ere ez gara kesatuko. Colorado. Zer esan genezake itsasontzi honi buruz? Bere abiadura eskasia, bere kainoikade konpentsatzen dutela izan daiteke tier 7-rik gogaikarriena dela. Enemy force sighted on the horizon. Give them hell. Gainera, Coloradotik aukeratu behar duzu zin izango den zure tier 10erako pentsatu da daukasun itsasontzia. Edo asko gustatzen zu Colorado eta 300.000 puntu lortzen dituzu, esperientzia puntu, beste 3 aukerak desblokeatzeko, Montana eta beste biak ezatzuk zein diren, edo bestela aukeratu tier 10erako estatu batuar itsasontzi bat. Eta zentratu horreta. Aioguarekin ja beste gauzatxo bat azkarragoa da, potentzia gehiago. Bismarck. Bueno, Bismarck lehen da bizi lortu behar dugu egin oso. Ginezi hau, ero deitzen dena. Eta batzutan geratzen zaizun sentsazioa da ezarela behar zaituzten lekuetara heltzeko bere abiadura oso motela delako. Hemen aldatzen den gauza bakarra da heltzea Musashi edo heltzea Yamato. Bietatik ez dakit zer nahiago dudan.
Hemen hegazkin itxasuntzi batekin jokatzeko ez da mapatxarra. Gelditzen zara atzean, eta zoaz hegazkinak bidaltzen eta alik eta min gehiago egiten saiatzen, itxasuntzi etxaiak topatzen eta bar. Kongo. Kongo maitia oso gozaitu dakizu. Nire etxea zara. Kongoetan agatu dira akorazatu, baina askarrak, ez dira astunak. Eta Yamato noski da, distantzatik erasotzeko itsasontzia. Behin ikusi nuen partida bat, tipo bat zuela Yamato konfiguratuta kalibre gutxiako goko kanoiak erabiltzeko, eta zuen esertzu ere iraun. Baina beno. Baina bueno. Yamato izan daiteke astuna eta gaildoa, baina sekulako akorazatua delako. Hala. Vale. Hirugarren erasoa. Aoba, Miyoko, Numancia, York. Bai, punteriera ez da nire gauzarik onena. Horregatik nahi hau ditu torpedoa jaurti, norbait ematen badiot ondo, eta bestela hortik ez egin. Eta bar. Bueno. Ez dago txarto. A ver, Kagero. Kagero desagertu da. Spotter is returning home.
Izan gora beranduago, etortzea Romeo. Izan bergara oso taktikoak. Ja, Fire is burning up. Get ready. eskerrak hau naina erabila ditugun. It's fixed. It was about time. Enemy. I'm sure you know what to do with it. A ver. Well done, son. Enemy cruiser destroyed. Jo, aldu jatzu. Bueno. Jatzugaru egia da kainoneroa dena. Kainoetan Enemy battleship funtzionatzen duen I'm sure you know what to do with it. Son, enemy cruiser has been destruktorea dela, baina jokatu da dezezu torpedero modua. Behintzat tier 8ra heldu arte. Hor ja nabariagoa dela. Hori bai, torpedoak ere erabil ditzakezu noski. Nagato... Musashi. Hori gauza da. Ba, Nagat. Yamaten ordez Musashi etortzen dela. Uf. Etorri ez gaituela oso ongi eman. Eskerrak. Eskerrak gorasatuak behar dutelak denbora pila bat. Vale. Hori soilik tiro bat jaso ostean. Horregatik Yamato eta Musashi berdin zait horietatik zein etorri, biak horrelako gauzak egin aldizkizutelako. Bueno, eta posiblea da gainera, ez hori bakarrik. Tiro batekin zuitxasontzia zuzenean ondoratzea. Ja, desmoinez, baina lagundu alzen iguk apur bat, Laguntzak eta barba eskigaztu hori It dira. was about time.
has been neutralized. Quita casi. Vale. Run, zu torpeda euskazu. Eta torpedak. Ez ditugu bateratzekin. Son, enemy cruiser Epa, is epa, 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 kitakaze. Hori da Hatsukaren lerroko azken aurreko itsasontzia. A ver, 11 segundo itsasontzia sendatu ahal izateko. The fire is burning up. Get ready. Musashi. Gineso beti lortzen du sartzea. Beste ciudadela bat. It's fixed. It was about time. Vale. Musashiri hobeto egales badigu emate. The spotter is already on the lookout. It's time to get rather serious. 5 minutes to the end of the fight. Azken itsasontzia. Da txartoian. Akatsuki. Wow.
Cero patatero. Bueno. Ja, ongi azteko. Torpedoekia txikitu gaituzte. Eskerrak begiratu dugun. Eta beratu dugun bestela hemen, hasi eta berela suntzituta. Gero beratu beharko zera hasi dudan lau partidera azteagatik. Lau partidera hasi ditugu ezta. Eta ni ez gara inoiz osoan zegoen. Agur. Bai. Ah, vale. Alemaniarrekin edo Ingalaterrarekin. Perfecto. Horregatik ingo dugu hau.
Vale. Ongi. Batzutan begiratzea... Hori jakinda. Aukera ez du galduko. Hau partida hasi erresuma batuarekin edo alemaniarrekin. Ongi. Uste nuen zela itxasontzi berdin zen nazioko itxasontziekin zela ez. Batzutan hori ere begiratzea garrantzitsua da. Hemen ez da beste moduan baina diru gehiago irabazten, ez esperientzia, baina diru eta esperientzia bazten da. Gado duzu giratzeko momenturik egokiena, Gian degunagatik izango dira gauzatxoak. Gertu dagoelako. Benetan?
Bueno, nik ere egingo nuke esperientzia puntu gehiago lortzeko. Baina beno. Hala, listo. Eta berdina. Baina. Vamos a tirar 6. Hartuko dugu Bayer. Eta berarekin aurrera. Esatik ez. Aprobetxatu behar dira jartzen dizkizunan nazioak eta nazio horretako itxasontziak dituzunean. 全艦に次ぐ指定エリアの占領を開始せよ。 作戦指示を。 遠方に敵艦を確認。 Bale, orain ikusiko gaituzte. Hori da. Minegat esango nuke... Ah, vale, dierbostekoa. Imaginatu jatzu jarren aurrean zegoen. Noski, jatze garu erosin duen zuzenean. Esperientzia liberarekin.
官を撃沈 irasontzi bat suntzitzen duzunean, beste batek suntzitu duela, pentsatzen zenuen momentu hori. Oh, maja. Zen nolako astindu eman diogun. 我が軍が優勢になりました 戦場に火災を確認 Guazeman. 対応完了しました Hawkins. Beste misioak dirnez denboran zehar. Eta betzuak dira portuan dagoen itsasontziarekin gauzatxoak lortzeko apur bat beharren zaigu. Noiz lortu. Izatez dauzkadan itsasontzi guztian jogatzen modu honetara lortzen ditut 25.000 puntuak. Eta jartzen duen operazioetan ez dituztela erdia balio, asko zero beto. Ikusten dugulatxo. Hala. Vale. Bai.
Bueno, bai herri nahikotxo falta zaio. Hemen nahikotxo. Beste zein zen? Estatu Batuak. Vale. Hemen. Hemen ja erdia balio digu. Eta hau da era pasio batean egiten gauden gauzatxoak. Eta gero hau. Tier zazpi. Hala. Hori erosi genuen. Guazen. Beren bai beharko dugula dirua irabazi, bueno, pizkanaga. Batzutan bai du itxasuntziak ja prestatuta borrokara joateko. Eta gero behin dirua lortzen duanen osten dut hori ere nahiko ondo dago.
Ni gauzaiak suntzitzen ez nahi zabilena. Beraz ez naiz ez da horretan sartuko. 遠方に敵艦を確認。 Gaur bit jasontzi lortu ditugu, eta horrengo lortzeko beharko dugu denbora nahikotxo. Mentzat, lineazkoa lortzeko, pero beste gauza bat da bestea.右舷に魚雷確認。 敵空母を発見した。目標を撃破せよ。実戦戦火に被弾。急激に浸水しています。対応完了しました。 Vuelta. Sendatzera. Ah. Destructores diren gauzarik onena, baina tira. Erabilite ikasten dago bat. Noni jarri horko diogu eskutatzearena.
erratu naiz, que ez nuen bota nahi, bueno. Ez gara kesatuko. Agur. 絶対に切れてよ新戦が止まりません Esan dezakegu nahiko 対応完了しました煙幕展開完了 jakatuta gaudela. Vale. Agian ez da izan aukerarik onena. Bueno. Eta itxasontzi hau noizean behin erabiltzen dugunez. Eraliko dugu hemen. En aurrera. Ay, agua. 遠方に敵艦を確認敵艦に攻撃を集中せよ Asuma. 全艦援護射撃を待つ Orainator. 攻撃目標の座標を指定する Bete zuzeneko bat egiten eta botroak ikutzen.
Ana. Ez dago txart. Beno lagunok, hau izan da dena, espero dut gustoko zen zaizuela eta hurrengoan gehiago. Agur.